Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusko ditugu zuzenaren ekuazio edo adierazpen modu desberdinak. Adierazpen bat zuzenarena da deitzen dena zuzenaren ekuazio vektoriala. Ikusten badugu hemen, hau da adierazpen orokorra. Hau da, isai berdin a gehi v vektorea biderte. Orduan beti, aurkitu behar dugu zuzenaren punto bat, eman behar digute, edo eta kalkulatu behar dugu ere bai, vektore gidatzailea, v. Bai? Behar dugu a puntua eta v vektore gidatzailea. Eta ate hau, parametroa utziko dugu, oraindik aske. Adibide honetan, ikusten dugu, adibidez, a minus b bat eta b 0 bat puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Beraz, hartuko dugu edozein puntu, hemen ordezkatuko dugu, adibidez minus b minus bat, bai? Eta falta zaigu vektore gidatzailea kalkulatzea. Vektore baten osagaiak nola kalkulatzen dira? Bi puntu hartuz eta kendura eginez. Hau da, muturra, ken, jatorria. Kasu honetan daukagu adibidez, b puntua 0 bat, muturra, eta jatorria minus b minus bat. Bai? Egiten dugu kendura, 0 ken bi, lehenengo osagaia bi, eta bigarren osagaien arteko kendura, bat ken bat, izango da bi, beraz, bigarren osagaia ere da bi. Beraz, badaukagu v vektore gidatzailea, ordezkatzen dugu, eta jartzen dugu v honen ordez, vektore horren osagaiak, bi. Bai? Beraz, ekuazio vektoriala izango da minus b minus bat gehi bi t. Bai? T honekin zer esan nahi dugu? Hemen t ordezkatu dezakegu nahi degun balioaz, errealez, bai, zenbaki erreal batez, eta emango digu puntu berri bat. Hain zuzen ere, zuzenaren nahi ditugun puntuak aterako ditugu. Adibiz, t hemen jartzen badugu bi balioa, egingo dugu biderkaketa hemen, bi bider bi lau, eta bi bider bi lau, bai? Beraz, batzen badugu minus bi minus bat gehi lau lau, ateratzen da minus bi eta lau da bi, eta minus bat eta lau da hiru. Beraz, bi hiru puntua izango du zuzen horrek. Beste adierazpen ordezkatzen baduzute minus hiru balioa, orduan egiten dezute biderkaketa hemen, minus hiru eta bi minus 6, minus hiru bider bi minus 6. Beraz, batzen badugu minus bi minus bat gehi atera zaiguna hemen, minus bi eta minus 6 da minus 8, eta minus bat eta minus 6 da minus 7. Beraz, minus 8, minus 7 puntuare zuzenekoa da. Minus 8 eta beraz 7 kuadro. Bai? Hori da zuzenaren adierazpena. Bai? Hori da zuzenaren ekuazio vektoriala. Ondore daukagu zuzenaren ekuazio parametrikoak. Egin behar duguna da, vektorialetik hasita, lehen atera dugun vektorialetik, egin behar duguna da, isa eta i askatu, bakarrik. Beraz, hemen egiten badugu, t hau barrura sartu, bit eta bit, bai? Beraz, lehenengo osagaia izango da minus bi gehi bit, eta bigarren osagaia izango da minus bat gehi bit. Beraz, ekuazio parametrikoa da, isa askatu, isa berdin, lehenengo osagaia, minus bi gehi bit, eta i berdin, bigarren osagaia, minus bat gehi bit. Hori da, ekuazio parametrikoa, bai? Baita daukagu zuzenaren ekuazio jarraitua. Ekuazio jarraitua
kasu honetan askatu behar dugu T aldagaia, bai? Horregatik, vektorialetik pasatzen gara parametrikoetara, orain askatu duguna, bai, ikusi duguna, eta hemendik askatu behar da T bakarrik. Askatzen badezutete, lehenengotik, isa da minus bi gehi bite, beraz, bi hau bestaldera pasako dugu, isa gehi bi berdin bite, eta egingo dugu azkeneko pausoa zati bi, bai? Hemen gauza bera, bat hau bestaldera, i gehi bat berdin bite, pasatzen dugu zatituz, zati bi, eta T askatu dugu bi ekuazio parametriko horietan, bai? Orduan, egin behar dugun orain bakarrik berdin du bite hauek. Hau da, isa gehi bi zati bi, izango da, i gehi bat zati bi, bai? Eta ekuazio jarraituan, ezin dute bi hauek, beko bi hauek 0 izan batera, bai? Gehienez bat izan daiteke 0. Hau baldin bada 0, horrek esan nahi du zuzena izango da zuzen vertikal bat, bai? Hemen aldiz baldin badago 0 bat behian, esan nahi du zuzena dela horizontala, bai? Hau da, vektore gidatzailearen osagaiak dira beko hauek, Eta goiko hauek izango dira puntu batena, kontrako zeinuarekin. Ikusi dugu vektoriala, hortik parametrikoa, eta hortik ateratzen dela jarraitua. Baina orain ikusiko ditugu beste 3 ekuazio mota zuzenarena edo adierazpen motak. Lehenengoa da puntu malda ekuazioa deitzen dana, bai? Beti bezala izan behar dugu punto bat eta vektore gidatzailea, bai? Hauek izango dira, iazpi 0 eta izazpi 0, izango dira puntuaren koordenatuak. Kasu honetan, lau hau sartuko behar nuke formula honetan hemen, eta bat hau sartu behar dugu hemen, bai? Orain falta zaigu malda kalkulatzea, malda gogoratu dela pendientea, Baldin bada positiboa, esan nahi du zuzena gorakorra izango dela, eta negatiboa izango dela berakorra. Beraz, vektore gidatzailea daukagu minus bi iru, adibidez, imaginatu vektore gidatzailea daukagula minus bi irukoa, ematen badizkute bi puntu, orduan kalkulatu behar dugu lehenengo vektore gidatzailea, muturra, ken jatorria eginez, bai? Bueno, kasu honetan eman digute. Vektore gidatzailea da minus bi iru. Horrek esan nahi du, malda izango dela, beti izango da, parametro hau, zati parametro hau. Hau da, iru zati minus bi, bai? Malda da, iru zati minus bi. Ikusten dezutenez, vektore gidatzaile batetik atera dezakegu malda, eta alrebez, malda batetik atera dezakegu vektore gidatzailea. Egin behar duguna bakarrik da hemen ordezkatu. Maldaren ordez jarriko dugu iru zati minus bi, bai? Eta hau da zuzenaren puntu malda ekuazioa, bai? Puntu malda ekuaziotik ateratzen da beste adierazpena dela ekuazio esplizitua. Ekuazio esplizitua esan nahi du i askatu behar dugula, bai? Orduan, abiatuko gara puntu malda ekuaziotik, eta hemendik parentesiak kenduko ditugu, iru zati minus bi bider x, eta hau bider hau, iru bider minus lau da minus amabi, zati minus bi, 6. Honen falta zaigu bakarrik, minus bat hau bestaldera pasatzea, i hau usteko bakarrik ezkerraldean. Orduan, pasatzen badugu bestaldera, egiten dugu batura 6 eta bat ertean, eta 7 ateratzen zaigu. Daukagu malda, minus iru zati bi, eta jatorriko ordenatua, 7. Gogoratu jatorriko ordenatua da, ardatza, i ardatza nun mosten duen,
bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi puntuan mozten du, eta vektorea, ikusten zuten malda dela, minus iru zati bi. Hau da, vektore gidatzaia dela, minus bi iru. Hau da, bi bera, markatu, izango litzateke bi eskubira, eta iru bera, bai? Gutxi gora bera, vektore paralelo bat. Eta bukatzeko daukagu ekuazio orokorra edo implizitua. Horrek esan nahi du, jarri behar ditugula osagai guztiak ezkerraldera, eta berdin 0 egin, bai? Kasu honetan, kendu ditugu parentesiak, esplizitua lortzeko, eta hemendik egin behar duguna bakarrik da, kasu honetan zatikia denez MKT, bi, hau da, bi zati bat, bi bideri, bi i, berdin, hemen geratzen da berdina, minus iru iza, eta hemen jarriko dugu bi, orduan bi zati bat da bi, bider zazpi, 14. Kentzen dugu izendatzailea, eta geratzen zaigu bi i berdin, minus iru iza, gehi 14. Azkeneko pausoa, pasatzen dugu dena eskerrera, iru iza positiboa pasatzen da, 14 pasatzen da negatiboa izatera, eta ekuazio honen, zuzen honen ekuazio orokorra, edo adierazpen orokorra izango da, iru iza gehi bi i ken 14, berdin 0. Bai? Hau da, jakin behar dezutena, zuzenen adierazpen edo ekuazio modoi buruz.